Nork ez du ezagutzen Seaskako egutegia, Seaskari buruz hitz egin gabe ezin genuen gaurko saiorik egin. Askotan arituko zineten zuek ere bertan izenei begira, guraso asko bezala, baina zertan oinarritzen da Seaskako izendegia? Zein dira gaur egungo izenen modak? Gurekin da Seaskako kidea, Ramuntxo Etxeberri. Arratsaldeon, Ramuntxo. Arratsaldeon, ongi etorri. Esker. Bueno, Ramuntxo, Seaska oso ezaguna da. Seaskako egutegia izan da invento bat Euskal Herrian. Egia da, azken 50 urteetan Euskal Herriko sukaldea hainitzetan ikusi dugula. Egia da, egia erran bi helburu bazituen egutegi horrek. Lehen helburua ekonomikoa, jakizuen bezala iparraldeko ikastoletan beti diru ari gira eskatzen, diru beharretan baikira. Eta lortu da, Seaskako egutegi asko saltzen dira, okerrez pagaude, eta hastapean beste forma bat bazuen egutegi horrek. 70 hamarkadan janik saltzen ziren egutegiak, beste itxura batekin, baina egunak besterik ez ziren. Eta pixkanaka ideia haukan zuten izena gehitzia, eta hori bakarrik 82an, 82ko edizioan agertu ziren lehen aldikoz euskal izenak. Baina, Ramuntxo, zenbat gurasok begiratu ote dute egutegi hau, beraien seme-alabei izenak jartzeko? Egiaren hori ez da utzute ertenal, baina egia da joko bat dela, askotan Durangoko azokan saltzen utelarik egutegi hori, askotan ikusten ditut, bikote gazteak pasatzen, 5 minutu pasatzen begiratzeko, zoin diren aukeratzen alituzketen izenak, bada alako joko bat. Izan ere, aukera sekulakoa da, egunero izen batez, eta gainera berritzen joaten zarete, nola izaten da hori? Nola da funtzionamendua? Zer nahi duzu zerrendaren osatzeko? Nola aukeratzen duzu? Urte batetik bestera zertan aldatzen da egutegia adibidez? Egia egan lan guzia edo lan gehiena egin zuten dola 40 urte lehen zerrenda hori osatu zutelarik. Eta lehen zerrenda hori egin eta gero, urte batetik besterat egukipen gutxi badira, buraso batzuek zaintzen dituzte, zerrenda horiek begiratuz ea izen batzu gehitzen aldiren edo ez. Norbeitek komentatzen balin badie, izen bat agertu da ikastola batean egutegian agertzen ez dena, saiatzen dira sartzia. Berdin Eustat erakundeak erregularki ateatzen dituen estatistiketan, izen batzu balin badira, beren zerrendetan, saiatzen gira egokitzea eta deneri lekutxo baten ustea. Eta adibidez, azken urte honetan edo hauetan sartu diren izen berriak, Ramuntxo? Izen berriak direnez ez dakit, adibide batzu baditut hor gogoan, edola zonbait urte komentatu ziguten izen batzu eskas zirela. Adibidez, Saroia izena, Saroia eta Gana eskas ziren, omen, fite ezagegin dituen zerrendan. Adibide batzuek esan zigutelakotz. Beraz, Gana ipatu duzu bat, ez da? Begiratuko du, gerturatu zuen, Ramuntxo, begiratuko du gaur ze egun da, aste artea, ez da? Gaur martxoak bi. Martxoak bi, aste artea. Gaur da zurikoren eguna da gaur. Eta hemen, pentsa, zurikorik ezagutzen duzu inor? Zuk ezagutzen duzu? Ni xuriko txakurra. Nik gorringo, baina zuriko ez. Zurikorik ez dugu ezagutzen. Baina, ezagunak daude. Hilabete honetan, martxoak 6 Bitor, Manex, Andrea, guk ere badugu Andrea bat taldean, Pantxika, Ainize, Hartzea, Egoitz, Salatxe, Suar, Aizea, Xaxi, sekulako aukera da, Gaxuxa, Gaizka. Xabi, eta zuretan ere egunak, nun daude? Tira, zure eguna aurkituko dut... Askotan Ramuntxo santutegiarekin ere badute lotura. Maiatzean zaudezu? Ni abenduak irukoa naiz, Xabier, abenduak irukoa da, hori ezaguna da. Ni uztailako 22. Zurea ez da ezaguna. Bai, Madalenak. Uztailako 22. Beraz, horregatik zara uztailako 22. Maialen, baina ez du biderekin jartzen. Baina atzean bai. Jartzen du Maialen. Gero hemen atzean jartzen du, jartzen du Maialen, Malen, Maialen eta Matxalen, ez? Horre jartzen dituzue, oharrak, ez? Bai, saiatzen gira, atzean gehitzia eskaz diren izenak, adibide asko baitira. Bai, gero hemen daukagu Zaloa, hemen, Zaloa, Ekainak 26 hori ere badauka gure taldean, gure zuzendarietako bat, Zaloa, eta hemen jende pila bat dago,
eta hemen ikusten ditugu egutegi zaharrak, ez da? Bai, Ramuntxo? hori zen nahi bauzu, adibide bat ekarri dut, erakusteko zeitxura zuen hastapenean izenik jartzen ez zelarik, egunak besterik ez dira, eta 80 hamarkadan, Hendaiako ikastolako buraso batek egin zuen Pariseko bidaia, han aurkitu zuen itxurazko egutegia eta ekarri zuen handik. Eta 82an, beraz, buraso batzorde bat bildu zen, izendegia edo izena gehitzeko. Beraz, aitu ziren Euskal Zaindiak ateatu zuen liburu batetik abiatuz, Aita Satrustegi argitaratu zuen liburu bat, zomait urte lehenago. Euskal mitologia ere begiratu zuten, Euskal literatura, bertso zaharrak, kantuak, ipuinak, mitologia ere begiratu zuten. Iturri desberdin jatetik zuek argi utzi nahi duzu ez dela egutegi izendegi normatibo bat, ez? Ez. Librea da. Hori da, nahi bauzu lekukotasun bat besterik ez da. Nahi bauzu da erakusteko zebizia den gure kultura eta zonbait izenak badiren. Zuze egunetakoa zara, Ramuntxo? Uste nire izena ez dela. Ez dela agertzen. Zata nire izena da laburpen bat. Zure ez dago hemen? Erramun da nahi bauzu. Erramun, bai, ez da. Baina eleberri bat izan zen 20. mendean, 20. mendearen hastapenean, Ramuntxo. Eta nire burasoak atseman zuten polita izaiten altzen mutiko bat entzat batzen hau. Beno. Haze ideia izan zenutena, zehaskakoek, bai horixe, bai, zoragarria. Ramuntxo, azken urteetan eta egin duzu eolako ikerketatxo bat sehaskara sartzen diren aurrekin, ikusteko ea ze izen errepikatzen diren gehien, ezta? Hori da. Eta nahi baldin baduzu, altxatuko gara, ikusiko dugu lehenik nesken izenak ikusiko ditugu, eta gero mutilen izenak. Hemen ikusiko ditugu sehaskako aurren artean, ze izen diren gehien eta zein errepikatzen diren pixkat urtez urte, eta ze joera ditugu, ez, Ramuntxo? Justu esplikatzeko nola egin nuen, nahi guzu hartu nituen aur multzoak, beraz dira gure iparraldeko ikastolen zerrendetatik hartuak diren izen zerrendak. Beraz, sort urtearen arabera ikusten aldira zoin diren modak. Eta dola 25 urte ikusten dugu gehienik emanak ziren izenak, zirela Amaia eta Naia adibidez. Eta nahiak indarra hartu duela, 2000 urtearen hastapenean. Eta gero 2010 urtean sortu diren aurren artean Elaia zela gehienik emana zen izena. Eta aurten azken sartzean egin dutalarik berlana, ama ikastolako umeen zerrendak begiraturik. Oartu naz, Intza berriz modan etortzen zela. Hasieran ikusten ginuena, berriz Intza? Hori da, behaz ikusten duzu Intza aski modan zela dola 25 urte, kasi galdu egin zen ondoko urteetan, pixkat modan berriz etorri zen dola 10 urte, eta hor lehenetan da. Naiz eta kopuru txikiak ditugu, 1000 hume zerrendak begiratu ditut, ez da asko, baina alerik ikusten dugu, badela alako moda efeto bat, eta aldaketatxoak bat direla ere. Eta irakurriko ditugu, orain azken urteetako izen guztiak zerrendaturik, lehenik dugu Intza, Mai ere pixkat itzultzen da, Aize, Maika, Elaia, hor indarra pixkatxo bat galdu duela ikusten dugu, Luma, hori izen berria da, ez? Ba, dola 25 bat urte atxematen utala zerrendetan, baina egia da gero eta gehiago azkartzen ari dela. Ez dakit zergatik, moda efetuak. Ikusiko dugu mutikoen zerrenda, ea zer gertatzen den, eta hemen Enekok ze indarra, Ba, hori da, Eneko biziki kasik izen klasiko bat zen dola 25 bat urte, eta indarra galtzen 2010 urtetik goiti, eta guai ikusten dugu kasi klasiko baten arrakasta, izen klasiko batek lortzen duela arrakasta, Xanekin. Xan arrun desagertu zen beste zerrendetan. Dola 10 bat urte ez zen kasik gehiago emaiten, eta guai lehenetan da. Aliz ikusten da ere oian zinez indar asko, izen horrek indar asko atxikitzen dola. Begira, Xan, Oian, Matin, Unai, haupa Unai, hemen belarrian duguna, Julen, Eneko, osongi,